Ongi etorri entzuleok, ongi etorri humorearen epitemo abstraktura, zarramarrara! Hemen naiz irratian, zuzenean, oinetitik, Euskal Herrira. Zuekin, Iker Plazaola! Jalon, Euskal Herria! Bravo! Ze xauk, Apa, Euskal Herria. Nien naiz, hane zuazu bizkar, eta hau ez da jateko modukoa, baina igual dauz, txatxe piruli pasoko eta txatxe ezpa piruli behintzat. Bai! Eta behin Carrero Blanco que zaren mura, hasta el infinito y más allá. Gaur, podcastan irugarren denbora aldixa, eta naiz irratian. Naiz irratira, aiau berri gara. Bota ingin justen beste leku batetik. Ez du esango lekua. Ez. Goiena. Eta, naizera heldu gara, gogotsu, astero, astazkenetan gabeko amabilan, naiz irratian entzungai, irratiz, eta gero igandetan, domekatan, eguerdiko amabilatik aurrera, ikus entzungai, edozein lekutan. Hasierak, zer dia hasierak, ez da? Hasiera da bilurra askotan, hasiera da posa, hasiera da amaieran aurretik dagoena logikoki, ez da? Eta zelako hasieria, espero zuek Zarramarra podcast hontan. Prekarioa. Eskerrik asko. Hasieria, ikusiko dugu zer moduko zelako hasieria eukiko dugun, baina bitartean galdera asko egongo dira, ezta? Erantzuteke. Bai. Erantzuteke galdera. Oian Bega zenbat urteako? Hor dago. Hor dago. Xavier Saldiaz, noiz arte? Hor dago. Hor dago. Ernai GKS, ¿quién tiene a razón? Galdera asko, problema ugari mundu hontan, bai, gazteria ikututa dago, mundu mailan, Euskal Herrian, baita, ikututa gaude, ez gauz ondo, eta onartuko dugu, eta munduari gure aurreiteko modua, mundua beste begi batzukin, behiketia da. Hau pitimat ñoñua da, kursixa da, baina autua da. Ze filosofo, Bai, autua da, ez da? Autua da. Mundua ez dauelako zintzuak izateko moduan. Mundua ez dauelako, ez jolasteko moduan. Hau da, mundua jolasteko moduan dauelako, ez da? Ados. Prekarietatea hor dau, osasun mentala hor dau, potene hor dau, dalanik esan honek bi gauzen nazketa bat, eta gu horri aurrekia goiaz, ez da? Eta panorama, ikusentzunezko euskal panorama, muturra sartuko dugu, ez da? Tartean beste podcast batzukin batera, Polaina, Galde de Balde, Beranduegi, Vertikala, Pilula Gorria, Patata Soziala, Benetan Zabiz, Bilintz, eta Zarramarra, bebai. Eta gaurko saioan, ausentzia bat edo beste badaku, konturatuko zinein, baina taku ausentzia bat ez dana ikusten, baina hotza dana, eta bea da espetiek. Nun dau espetiek? Nun dau espetiek? Entzun egun, espetiekek audixoa bialdu gozku. Bai, hemen daku, a ber, guazen entzute espetiek. Danok adi mesedez. Bai, espetiek. Eman argia. Kaixo Zarramarra kontzulok. Ah. Dakizuen moduan, ni espeten naiz, eta gaur notizia tristeatekin dator. Zarramarrako podcasta grabatzera ni joala, ez didate utzi transporte publikoan sartzen. Maskaria berrean maskara bat nugolako. Hau, injustizia hau salatzekotan, goze greba egitea erabaki dut. Hemen eta hemenago, plazako farola baten lotuta. Espero dut hau dana ondo bukatzea, baina ezin izango dut programan parte hartu. Ezingo da programan parte hartu, dana dala, hori espetxiki dagokizionez, eta gero, Xabartek Xabarte, esan duzku analitika batzuk itxera fandala. Bai. Orduan, Xabarte, ez da egongo, baina aiauko da. Ez da aiau, baina aiauko da. Baina, behintzat euren asieria... Efectivamente. Dana dala, bai pasoko amaikakua edo laukua, eskumatik azitea, olabartako Puma Potene, Apa Potene! Pubertaroan edo dauen gure mutiko handia, Josu Zubia. Kaixo guzti hori! Apa lagunok! Eta gero, fitxaje barrixea. Itziar Arkauz, ongi etorri. Apa Itziar! Txalo. Ongi etorri, zueti bebai. Ongi etorri. Bai, diru batek etorri da, Ongi etorri. Eta Itziarrak hartu gau, errelebua edo Itziarrak beteko dau utzune hau, hemen gero eta, pirsta porrotxek baino jarritzaile gutxi dugu hemen ja. Telefono beste aldian daku, ez dakit taldia jare edo denpora tarte bat edo hartu dauen taldekide
oiha. Bea da Izar, kaixo? Hola. Hola Izar, txalo bat Izarri, favore. Kaixo, Izar. Hola, ¿qué hay? Kaixo. Izar, kontua da, azkenengo biran esan zeben tabako bilazoia zela, ja lortu duzu tabakoa edo 6 hilabete ez dia nahikoa izan? Ba, es que está en eso terreten. Bueno, ba... Iker, uste Ez zen tabaskuakin pia konfondu zinala. Tabaskuakin. Tabaskuakin? Bai. Izar, ze modu zauz? Ondo, eta zuek? Katxonde ugari, entzuten dutene. Katxonde ugari, eta Izar, eta honek txalo bat merezi dau, lehenengoz kobra bengo dugu. Txalo bat. Oh! Ez dakizeatik, baina, bueno. Bueno, lehenengo zulua bete biako da, Bai. digo horrekin. Bai, lehenengo zuloa bete biako da potene. Hori gisa da. Bai. Eskerrik asko. Izar, zer dakotxo esateko zuk entzuliei? Zer idagokixo zure ausentzia edo zer izango da aurrerantzian zutaz, Zarramarra? Bueno, ez dakit zueko zondo pasau. Izar, gomendio bat hemen... Gomendio bat? Zu zeu izan. Izar hori oso filosofo. Descartes, Platon eta Izar. Jode. Ez egisa da, Bai, Zarramarra nire ustez hori da, bakoitza bere bidian. Bakoitza bere bidean. Bakoitza bere Neutez munduan, Zarramarra, bai. Iziarrak esan dama, deskarta baino deskartiak. Gizartean deskartiak. Izar, bueno, ba ez dakit, ia tabako azkenean erosten dozun edo. Guk, dana dala, postakaso publikoan zia jarreko dugu edo hemen gertutik egotia gura badozu, por si acaso. Ba, Izar, besarkada estu bat eta ikusiko garelakuan adiorik ez. Bai, suerte asko. Muxu handi Berdin, bat. patxo handi bat. Agur, Izar. Agur, patxo bat. Bueno, bai, pili bat hola, eskolako eta jarena. DJ Shaos. Bai. DJ Makala, Bueno, edo Mahala. Bueno, a ver, egin kontu, Ruper. Egin kontu, Ruper lotuta gero gauza bat esango dugu, Ruper guretako dalako lider gorena, lider supremoa, ez da Hori da. euskeraz, supremoa. Plaza itxoine, bai. jarretu horretik, ondo pentsa izatzu beha baldin bat DJ Xatan tipo dantzari horreik. Bale, ondo. Orkesta bohemia, eta bueno. Bale, ondo bentzaitzat, poten ez uzer ingo dozu, bitxartian? Jan. Jan. Eta edan. Bale. Ba, bueno, hau da gure aseria. Nik, Bai. zuzendu edo SMS okertu gauzak. Jan, mesedez. Nik momentuz egarri xeakot, ez dakik gero zerbezatzuk edo hartzia, nik guztago xaten zerbezatzuk edo hartzia, hor dago gero zerbezak. Baina pasu emongo xat, zuen bemenakin gure gaurko gonbiatu izango danari. Ze astero gonbiatu edukiko dugu. Mintzagai bat, Eta mintzalaguna. Eta mintzalagun bat. Eta aurkezteko, bueno, ba, ez balen bakitzu ezenean, komentoko dutzuet, bea da Tesa Andonegi Martin, abaltzizketarra jaiotzez, gaur egun Logroñon bizi da eta mekanikaria da. Bere denbora librian, usuak, makilka hiltzia guztagin xako, eta lio joskintzan. Etorbedi gugana, gaurko, hasiera hontan, Tesa Andonegi! Venga! La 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 la. Bueno, ¡Apatesa! Bueno, Tesa, arrecida, emocionada, solamente puedo decir Gracias por venir. Tesa, kondairak dio, hemen zerbait oker dauela. Bairak ez, zuk. Logroñon bizitzara edo ez? Ez naiz Logroñon komento bizita. ikuzu. Nire bigarren abizena Santa Maria da. Zabai? Bueno, Eskerrik vale. asko, nire ama gaixua. Eta makilka hiltzen dituzu zuak edo lio joskintza guztoko zu, ez hori ez da egisa. Ez, momentuz ez bintzat. Bueno, ba, zira kaskarra euki dugu, bentsat, zendi dut. Bai, galdetza zeronka, baina, bueno, Bai, egisa. nahiago izan dezu asmatu. Hori begisa da. Edo Wikipedian irakurri. Edo Wikipedia. Wikipedia dakozu? Wikipedia, bai, eta ez dakit zein egin duen gainera, hasiera baten, hasiera! Lehenengo aldiz ikusi nuenean, jartzezun dana. Nire bizitza, nire anai arreben izenak, semeenak. Hainbeste? Bai?
Wikipedia, Bai, za? bai, Wikipedia. Eta Joder. editatu nun, editatu alda. Bueno, Aha. de hecho, hor egiten dut. Bai, geroztik. editatu alda. Bai, Bai, editatu esperientzia alda. txiki bat daukagu. Bai, zin Bai, da ez? dakigu. Eta orduan kendu nuen hori guztia, osea, ze interes daukan ere semeak nola Ja. ditzen diren jakiteak. Eta Claro. gero badago beste orrialde bat, eta ez dakit nola kendu, akademia edo ez dakit zer deitzen dena, eta hor jartzen dut dana. EITB.eus. Tesa, Ez, claro. tesa, nola ditzen dira zure semeak? Ez, broma da. Ah, Broma da, broma da. Mikel eta Martin. Bueno, bitu Martín, justo. Bai, ja. Baitu. Hemendik agur bat, Bai. Ez dut Konfundu entzungo, ina, ez dut bai, entzungo. eske Kontua da, bueno, ontaz arduaketan dana biroioa da. Biroioa. Begi okerra. Bai, begi okerra. Baina, Bai. Zarramarra batiabako funtzio bat, espegin bat, ikusentzunezko euskalduntzeko. Inklusioa, Inklusioa ere, bat, da matriuska da. Matriuska Eta da. bihotza zein da. Bihotza edo, txikiena. Bihotza Ruper. Beti Ruper. Bai. Beti Ruper. Bueno, hori beste gai bada, ez da gaurko gaia, baina jotak, ez da, almejak beharrean almeiak, Gijon beharrean Gillon. Don Gillote. Bai, ala da. Bai. Pajea. Turrones Gillona, ez? Paileak, errega eta paileak. Bueno, Tessa, Bueno, bai, hemen dago, bai. hasiera. Hasiera esan eta zea torkizu zuri buru. Bueno, etxeko lanak egin da etorri naiz. Vale. Hainbat hausnarketa egin dut honen inguruan. Vale. Noski nola ez. Lehenengo, bueno, nahi batzu kontatuko izuet nola hasi nintzen telebistan. Bai, Hombre. venga. Eta okritu zaizkit hiru momentu. Claro, esan Venga. gabezu, hasiera momentu bakarra da, baina ez telebistan denbora guztian hasten ari zaren sensazio daukazu. Aha. Hori interesgarria, bai, ez? Ze polita, Alegia, Oso polita. Bai. Bai. Irratian berbada ere bai, baina telebistan bai. Eta orduan, lehenengo gauza egin nuena izan zen, kaixo, 88, a ber, Gabon-Zarreko programa, zuek ez zineten jai. Ai, badakit. 88. Barkatu, baina Kaixo fondotik largo. jarri geke olako musika goxo bat Zeta, hau- girotzeko. Tessa, hasi. Vale. Ba, ni gari hartan antzertiko ikaslea nintzen. Londres, 1988. Ez Londres, Colorado. ez, Donostia. Colorado, bueno, Colorado. Hori, horren ondoren. Antzertiko, segi. Hori, antzertiko ikaslea nintzen, eta orduan juten ginen, zera, figurazioa egitera telebistara. Jarraituko du. Eta, hau oso interesgarria da. Asier Etxeberriak aurkeztu bertzuen oso guapo eta liraina zen Asier Etxeberria garai hortan. Eta aurkezten zuen, nola ezpa, Kaixo 88 Urtazarreko programa. Eta orduan figurazioa egiten ari ginenez, ni hartu ninduten. Potenen lo hartzen da, bi. A ber, favorez. ¿Os da interesgarria? Bai, benetako, bai. Bueno, azkarra joan behar dut? Ez, aurre, Vale, Tessa. orduan, jarri ninduten Asier Etxeberria nirekin ligatzen arituko baliz bezala, hor barra batean. Hori izan zen lehenengo hasiera. Bigarren izan zen funtzioa programan, zuek ere ez zineten jaio. Bueno, Baina ikusi dugu, bai. Baina ikusi Josu dugu, bai, bai. Josu bai. Ez pasau. Txirri mirreta txirrita honerekin. Eta egin nuen punkiarena. Nik. Osta, baina, ez ma registro ez, Tessa? Ikusten? Gara hartan bai behintzat. Hori izan zen, eta oso gaizki egin nuen. Sufritu nuen ikaragarri gainera. Bueno, paiazoak ez ziren oso majoak izan. Ez? Ez ziren izan. Ui, Joitza daukago hemen. Pandora kutia? Pandora Ez, kutia. baina, Tessa gauza diren exclusiva, bezala. exclusiva. Gauza diren bezala, hasi berri, hasi berri ez, hasi gabea. Bai. Eta bai, pues hori, bueno, gogorra izan zen, baina, Aha. bueno, hasierak gogorrak izan dira. Beti, bai. Eta hirugarren hasiera izan zen bieta baten erdi figurazioa egin nuela Aha. morreatzen tabernan gogoratzen zate bieta bateko tabernan. Morreatzen Asier Hernandezekin. Gerora, goenkalen Asier. nire Hombre. German izango zen. Beitu. German. Beraz, German. hasierako morre horiek ziren ensaio bat, ezta? Baina, Oida, mingainakin begira, jogarik, hoxe, Tessa. eh? Mingainakin jogarik. Ba, segun. Eta Tessa, barkatu, Gustatzen bazaizu. parentesia. Zergatik ez. Horrez esuna, morreuak, esan da moztu, berriz, mingainak, agujetak sentidu izan da? Ba, ez, Ez, jode. bale. A ver, Zikatu. gustatzen bazaizu, ensaiotan ez diozu, osea, ez duzu misurik ematen. Vale. Gustatzen bazaizu, pues, berradik ez. Zergatik, segia da. Aprovecha, hombre. Bai. Mezu bat Euskal Herriari, eta Ze mezu, horren inguruan, bai, musukatu, muixukatu, Mingainak. mingainakin, A muerte. gustatzen bazaizu. oso ondo, mi esker. Mi hori da. esker, Tessa. Vale, Bikain. jarrituko dut, Bai, asirekin. bai, bai. Orduan, okurritu zait, pixkat, kontua pixkat intelektualago edo bilakatzeko. Liburuen hasierak. Liburuen hasierak oso potenteak izaten dira, liburu honen Hitzaurreak, hasierak. oh. Ez hasierak, lehenengo esaldiak. Erein argitaletxea.
hori. Bai. Esate baterako. Bai. Zautzetezue Sostiene Pereira liburua. Ba, oso gomendagarria da. Sostiene Pereira. Sostiene Pereira. Sostiene. Kazetari batena. ¿Quién sostiene Pereira? Pereira. Bueno, eta nola hasten da? Nola hasten da? ¿Quién Ze esaten du? Zein da lehenengo saldia? Sostiene Pereira. Ah, claro. Sostiene Pereira, que tal. Bueno, hori. Bai. Beste bat. Importantia Albert da, Camus, Albert Bai, Camus, bai. Izurria. Atzerritarra, Bai. l'étranger, hasten da, esan ez, gaur ama hilda edo behar bada atzo. Hori ere oso potentea da, ez? Oso potentea. Gaur ama hilda. Bai. Ah, Gaur hilda ama edo behar bada atzo. ba, behitu. Gero, Leon Tolstoi, Ana Karenina. Ah, bai. Badakizu horren hasiera zein dan? Ez. Ez, oso esaldi famatua da. Familia zoriontsu guztiak antzekoak dira, familia zorigabe bakoitza bere modura da zorigabea. Ese politia. Bueno, eta badakizu zergatik gogoratzen nahi zen Bai. Ana Karenina Tolstoiren nadala? Tolstoi esalako. Efectivamente! Apai! Da, horregatik. Gerra ipat, ez esanik ez, gerra eta bakea. Jotesa, oin kontuak edan ez, Asier Etxeberria ipatu duzu liburuakin akabo duzu Asier. eben olako omenaldi bueno, ez dut zirkula. bukatu oraindik, Ez da akabo, bueno, ba. Ez da akabo. Baina, Bueno, jarraituko dut. bera, dinamismoa. Bai. Nagun bat! Hautsi du. Ya está, za pizka bat, Bai. dinamismo pizka bat sartzeko, baina tesa oso ondo sartzen, oso, oso ondo. Dinamismoa pixka bat sartzeko. Eta titulak esan demora galdurik nago. Bueno, Tesa, bai. A ber, nahi esan diazu, hasierak eta nire hasierak prestatu ditut. Hombre, Bai. etxeko lanak inja. Bai, bueno, orain lehiak eta txiki bat orduan. Venga, Venga, va. ez behintzat Venga. inja hasierak. Ze, nik egin dut. Nik ez. Hoi da premia. Utzik dago, zuri dago hori. Horratik. A ver, Bueno, zein da lehia? kantu hasierak. A ber, bota mesedez. A ver, Vale, Enoia be. ba, Begiratu. Gusten dut. A ber, Bueno, hau bat. Hombre, Bai. eta garbi. Garbi. mundu guztiak ezagutuko du noski. Bai. Hau gaina, por cierto da, Einaute pubertarora pasau horretiko Einauten kantaileko eria. Ze Einaut, tono aldaketa gen, A ver, eta hausan Einaute dukanean tono bakar bat. zoin, baina orduan Ja, sexu ja, hartu da. ja, A ver, Hau da ilargia. Ilargia. Ilargia, Ilargia da. gaitzaztiren Ni ilargia. pentsenen, zuretzat eroskia lapurtuko nuke gauero. Zenbat kalte inauen, bai, guazemankek. guazemankek. Bai. Zenbat on, markatu. On. Bai, Baton. bueno, Ja, polita izango zen, Hau Bigarrena, ilargia hor bai. Tesa. Bai, bigarrena. bigarrena, A ver. esan? Guazen. Oh. Sí. Oso Bai. mitikoa baita ere. Bai. Bai, Mitikoa. esan behar nuen, Bai. Tesa, bilaketa sakona, ez da? Bai. Euskal Herriko kantu popularrak. Danok ezauketako Berritxarrak? danokin pentsau duzu. Berri txarrak nun dau. Beritxarrak ez da Itxoin? Hauek biak euskaldunak izan dira. Urrengoa, Bai, a a ber, ber. asmatzen Bueno, beste Ah, ez bada. du esan, Beste zea bat. maiz, ez du esan. Zea Ez du maiz. esan, zea Zea maiz. maiz, bai. Negoa joan data, negoa joan data, zea maiz. Joan. Por cierto, Joan. zea maiz, ez dakit zer hizkuntzatan, igual latinez, hartoa. Bai, Bai. Hombre. Ah, bueno, vale. Bai. Ni behintelektual bai, gura bai. izan Maiz, gura. maiz, hori bastante popularra da. Venga, A ba. ver. maiz, Atzo entero zen, Iker. El maíz. el maiz. El maíz. Lasha, urrengoa. Bai. Hau, ez dakizu. El necio. Ezi, ezi. A ber, Bere punki garaiteakua. hau ez da punkia. Zein da? Hebisa. A ver, titulua. Ezi, ezi. ACDC. Ezi. Bai, nera jabe hola esaten denuen. Ezi, ezi. ACC. ACC. Zein? Back Back in Black. to. Ez, Back in Black da. Tesa gaizki pasau Oi, duzu, ai, gaizki. Back to Black. Tesa, Itxoin, badaukat, aitzakia badaukat. A ber, ze aitzakia Amy daukazu. Winehousen kanta da Back to Black. Hori da. Exactamente. We're Funny Hanessa. Ah, ez hori Adele da. Oh? Ez, Bueno. ez. gabonetako. Funny Honey Away. Bai, hori da. Bueno. Bai, bueno. Hori da. Bien. Japoniarra ematen du, baina. bai. Bai, Japona tikota, Bai. ez? Igual. Bai, guazen urrengora, Bai, bai. urrengoa. Japoniarra. Bai, a ber, urrengoa. Hau, ultra ezaguna da, baina behar da titula ez dakizu, Hau da, gitarra joten azten dian danak, lehenko Bai. ikasten dauen mierdia. Bai.
Baitare. Bueno, a ver, zein da hori? Smoke on On the the water. water. Deep Purple. Deep Deep Purple. Purple. More iluna. Deep Purple. Deep Purple, gisa. Venga, ba. Purple. Eta azkena. Eta azkena. Eta azkena. Hombre. Ero. Another one bites the dust. Another one bites. Another one bites. Another one bites the dust. Bueno, ja. Bueno, bai. Michael Jackson, ez? Ez ba. Ematen dau, Bai, bai, Piskat, bai. baixo hori eta It's not Hasi my naiz, love. hasi naiz, Bai. baixoa ikasten. Ahí Ba, ba. behitu. Bai. Bueno, Ah, hasi naiz. Honekin, kantu honekin edo aurrekoa. Ez, hasi naiz klasera joaten. Klasera. Hasi naiz ikasten. hori oso Hasi naiz importantea ikasten da, horrek eta hori esan nahi. Eta ze moduz momentuz? Hasiera Hasiera, pasian gogorra. zauz edo? Oso hasiera, Oso hasiera, bai. Bai, Eta- ze gainera, partituretan eta erabiltzen da, ez dakidaki zuen, inork jotzen du zerbait hemen? Bai, bai. Bai. Bueno, bai. Bai. Instrumentorik esan nahi. musikaria gara, bai. musikaria Nik gara. gitarra joten eben, eh? Bai. Bai. Ba, kontua da, zera partituretan agertzen direla, letra ingleseko... A, B, C, D. Bai, jode, Bai. eta A, la da, ez do. Ikasi Claro. behar, da. Bai. Eta horrek erotzen nao. Baina nola la da, claro. Claro. Ah, Baina Ez zatik zatik A, do. Claro. Izan barko luke do, Bai, hombre, lehenengo do, re, mi, delako. fa, sol, la, si. Bueno, a ver. Bai, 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 bai. Ai, ostra, logika dako esan duzuna. Logika, logika. Nik gura oso egun ematen, ez toz inork eskatu, baina nik gura oso hemen romance anonimo joko dut. Edo rigadon, musika klasikoa. musika. Zerrekin. Bai, Duzu. finger keeping, holan tiki. Bueno, a ver. Bueno, bai, Bitartean. Tiki, tiki. ez toz inork eskatu, baina. A ver. Bai. Bueno, ba, listo. Bueno. Bueno, eskerrik asko tesa txalo bat Tesa publikoa. oso ona, eh? Bai, ez. Ni baino Bueno. geixo preparado behintzat. Bai, Ja. hori, txomea, Hori nik argi eskerik gatu da. hasieri dagokionez be badakote horra portaiteko gauza batzuk, eh? A Bai. ver. Bai, dauzela, a ber, hau daron artean, a ber, kapaz garen zerrenda luzia osatzeko. Bai. Badauzela gauza batzuk, azten dian gauzak, baina ez dakiguna noiz amaitzen dian, ezta? Hau da, hasierak badakoia oso Esatetarako zarremarra, esan zarramarra, beste alde batetik Ertzainak taldea. Ertzainak taldea, gero oinatierrek hau Javi Saunden erromeria bat, hau da, badakizu noiz hasten dan, baina ez dakitzu Noiz noiz bukatuko bukatzen dan. dan. Honoiz azten dan bere urrengo erromeixia. Hori da. Mesedez ez jarri oso oinati, arze beste ez dugu lertzen. Beste bat, Euskal Joseluan, estela Joseluan, horrek ea. azten dia, Joseluan, eta aia. ez dakitzu noiz akauten dian, ze... Bai, nik, Azkenengo oinatiko jaixetan behintzat, arginarra mostun bihar izan xauen, ze eurak Bai. jo, eta ni puto kaso esen iken... Hori Joseluan aiak? Bai, Ah, bai. bai, gero nik, Bai, azkenengo aldiz hor jo benien. beste badakot, Bai. eite beren erabaki txarrak, Bai. hori... Iturgaitzen Euskal irakaslearen kontratua. Eta gitzu, noiz hasten dan. Ze, gero, Lehenengo. perritxe eta porroz. Berezik esosatik. Eta ez beste barik. Eta beste batzuk, ez? Bai. A ber, rekorditu esatzue, naiz irratiaren ausardia. Atxeten, Por atxeten. cierto. Holako gauzak ezin dira esan ez edo bai. Baita. Bai. Donostiko metroaren obra. Okurritu Bai, zait, gainera. Donostiko eh, metroa. Bai. Alde zarretik etorri naiz, eta okurritu zait kontxatik pasatzea. Zene, bueno, guazen. Eta tardatu dut. Oh. Aha, Bueno, en fin. ja. Bueno, Asko. Tesa, keixun bat edo. Esan dut. Ja. Ba, hori, Zein? ez, donostiko trafikoa desastre hutsa. Bai, da, desastre hutsa. momentu. HTia Bai, be azken hasi aldiz izan, hori baina zuen, hor dabil. HTO, Nik noiz akabako da. Ni pertsonalki, uste dut momentua dela, mezu bat esateko, edo mezu bat eskaintzeko, hemen Zarramarratik, Donostiako udaletxeari. Bai. Edo foru aldundiari, eta Bai. beraz, ez Orokorrean. dakit nola ingeken, Eta, edo... Gaineko. Josu, ezazu, onuri. Bai, Nazio batun erakundari ere. Igual, ez, Noski, baina proposamena eso. da, ez, baina mezu parte hartzaile bat egitea. Ah, No, bueno. parte Orduan, hartzaile bat. banan hitz bat... Mezu parte hartzaile bat. Adibidez, ez? Hitz bat botaten Ah, bakoitzak. vale. Vale, bai. Historia sortzen bezala. Bai, Bai, Venga, ba. bai, honena. Bueno, Bueno, hau da, ba, hau da, parte hartzaile bueno, esan Tesa da. ez dakit baina hau, Joko bada. bai da joko bat, Jokoa. eta hau, Jokoa. bueno, aktuazioan munduan asko jenda. Bai. Aktoriak asko jenda Klasetan, eta Bai, bai, klasetan. Bueno, ez. Sormena lantzeko. Hori da, Bai. Beka. Venga, Ba, ba. orduan, bai, ingo Bai. dugu olako bat? Venga, ba. Bai. Orduan, hasingo gara, Venga, Venga. Donostia. Zikina. auzolana. Horrek ez da zentzuri. A ver. A ber, Tesa, A ber, izan beti behar bai. du, ez da itzat botatzea horrela tuntun. Baina, alporron ponpon. A ber, berriz hasiko gara. Berriz, hau da happening, hau da happening.
Hau da, Hau da happening. oinasi beste batekin. Venga, ba, gainera, vale. kontua da ez duela Happy balio. ending Aldez eduki dago, aurretik. Claro, badakigu zer egin duen. Bai. Aldez aurretik pentsatu du Hombre, hitza. Hombre, Bota hori hombre, berdin du. Qué hori jodida. bada. Zube aktuazio klasetara fan zera. Bai. Bai, bere kurrikulumean ez da geri, Bere, baina... bere kulukulumian, ez? Bere Wikipedian. Bere Wikipedia kurkuman. aldatu ina. Wikipedia. Berrez hasiko da, venga. Berrez. Venga. Venga, ba, beste bat, Favore, señor, konzentra, hau, venga. A ver. Venga, Alkate, Maitea. Gaur, Egun, Donostia. oso, Zikina. Lapo. oso zikina, Lapo bat jauzia. Oso zikina. Zikina. Baina, zentzu duki bidau? Claro, hombre. Oso zikina, bereziki, Kontxa, Eta. iria. Trafiko. zuzentzaile, bihotz gabe, Handia. Zara. Kontratatu. Ramon, eta Inigo. Aizpuru. Ja. Venga. hemen Donostiko dolaien mesua trafiko zuzendaritza bortit eta ez da izan, Bide gabe kontratatu Ramon Bai. eta Inigo aizpurua. Inigo Aizpuru. Hori da. Aizpurua, Em, aizpuru. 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 Ez dakit zein ja, baina urte nitxat. Bueno, Aizpuru Aizpuru, familisakua. egongo izango da baten bat. Egongo da, izango egongo da. izango da. Bueno, jarraitu horretik itziar eta botene, zuen zegin, gauza bat, ataraguran eben, Josu, botene, bai, zure, bai, preparatutak utzun gauza horrekin. Dala horri zurixa. Aizu, Tesa, guk momentuz dako hitzartuta bederatzi zaio. Bai. Dala, goienan ingebenan iruko hitza edo. Behintzat. Behintzat. Bai. Zerratik bota zintuzteten goienetik. A ber, bota oso aditz zurruna iruditzen zait. Berak esan du. Bueno, Berak esan bai. du. Be, hola izan zen. Bueno, baina azkamaten izan da adiera emozional bat izan da. Horrela sentitu ekinen. Autu emozionala, zuen aldetik. Bueno, joatea, autua. Prekaritateak ito gintua. Tesa. Bueno, amigo. Eta naizeri gauz, guztiz eskertuta, eta naizen ingo ditugun bederatzi saioak, guk ez dakigu... Kobrabengo. Bai, kobrabengo, aparte, baina guk ez dakigu zer nolakoak izango dian. Hau da, Euskal Herria herri txikia da, hoi montotan txillardegi emuten dut, baina Euskal Herria herri txikia da, eta claro, hemen humore tono da bat eukitia, igual gero keixak datoz, Tesa. Twitter, Bai. Twitter, Bai, Twitter. Twitter, Instagram, Facebook, TikTok. TikTok, eta orduan, bateza, gaur zu izendatuko zaitugu, gure amapuntekoa mura, Wow. eta keixan bat egonezkero, zu ingo bederatzi zaioen erantzule moral eta etiko. Bai. Bai. Musika, Josu, favorez. Venga, ba. Guazen, ailegatu da momentua. Tesa. Bai, Tesa. Ja. Irakurri nahi badozu kontratua. Bale, eta gaizki dagoen guztia... Irakurri kontratua eta ja. Firmau. Irakurri eta Habrik firmau. hau ezin dut sinatu. Azteko ez naiz Maria Teresa. Ez que, haze baten maeta, eza kanpoz etorri bizan, baina, bueno. Eta gizu zerratik naizen Teresa bakarrik? Zeatik. Nire amaren teoria batengatik. A ver, Ez dakit egia da. bueno, Josu, moztu musika, ze hau ez da... A ver. Hau ez da espompa, ez zirkunstantzia. Joder, a ver. A ver, Tesa. Ba, Teresa dira, osea, Maria jartzen zaie ama Virginei, Aha. alegia Maria Koro, Bai. Maria Dolores. Maria Arantzazu, Maria Dolores, ama Virginei. Eta Bai. santuei etzaile jartzen. Ah. Teresa, Santa Teresa. Ah, zu santo zera. Horti dator, Ikasi duzuen gaur. Beitu, Santa bai. Teresa Andonegi. Hori da. Bai. En caso de zeo se jartzen. Hori da. Santa Teresa. En caso de ez. Bueno, Bai. nik Santa Teresa Andonegi jarreko neke igual. Santa Teresa jarri behar da? Bai. Bai. Venga. Bueno, Josu, musika. Bai, orain bai. Bai. Teresa. Santa Oitza, Teresa. Teresa. Teresa naiz. Teresa, oin Bai. mesedez, irakurri goiti bera. Bai. Mm. Ia Eta- zer dioen? Musika epikoekin. Eta gero, hori da, musika Venga, epikoakin, musika eta epikoekin. gero sinatu, eta gero zuzendu nahi duzuna. Ba, Bagoaz. Titulo ere bai. Bai, Bai. Bi aldiz seguido.
Nola bi aldiz. Ai, Zaila Josu, dalako. moztu musika. Hau ez da bilurte. A ber, bai. Kontua da, Guazen, ariketa lehen inju, Hau da, Ariketa. hitz bat esatian ariketa happening lehen izan da. Bai. Oin bia irakurri. Baietz ba, Ah, bale. Plaza ulertu du, Bale, bada espada. Bai. Zarramarratarrokin kontratua. Nik, Santa Teresa Andonegi Santa Mariak, lau zazpizortzi da, nandunak, etxea zikin dudanak. Hombre. Ez dakigu. Egia da, Hombre, hori egia da. zikin. Artista da nadako, Hombre. etxiasekin. Nik txuku baino zikin. A ber, epikua da, mesede. Epikoa momentu arkatu. Hasiko naiz berriro? Ez. Vale. Adierazten dut. Zarramarraren ama pontekoa izango naizela. Bai. Eta naiz irratian programatzen hasi den Zarramarra podcast saioak sor ditzakeen eragozpen, haserre eta bestelako kalte guztiak nire gain hartzen ditudala. Ez da akabo, Ez da akabo, Horrela jasoak era dadin eta dagokion ondorioak izan ditzan sinatzen dut. Donostian 2022ko urriaren 19an. 19an? Bai, Emeretzi da, Gaueko amabia. Bai. Zuzenean. Vale, Santa Teresa Andonegi Santa Maria. Firmau. Erakutsi ezagun. Kamara, favorez. Tesa. Izardik handako. Bueno, Tesa, eta hori markatu, nik ingoneke futbolistek iten dagoen moduan, Txon, barre txon. faltzu hori hola, kamari begira hola. Bueno, Tesa orduan, bai, jaiki Tesa, favorez. Horrek emango ditu? Dano? Bai, dano batera. Kamarari begira. Kamarak ez ikusten. Eta iten danean beti, beste kamaratik begira hola, Vale. Hola. Ja, ez? Danok betu ekan igual. Txalo bat! Ja, musika aldatu da, Venga, Ya está. Bai, txalo, venga. Txalo, bai. Venga, oso ondo. Ez dut ikusten oso. Fitxake da Baino. pikaina. Bueno, Baina nik bai. izan barko nuke arduradun podcast honena, ez guztiena, Podcast honena. Vale. Baina, podcast ez programa honena. Ez, denena. bederatzi saio. Hau da, datorren saioan, nik zer dakit. Etorriko balitz. Peter Ansorenak, istripua bemako, eta ordainu bia basako. Vale, eta Errekuperazio- nik zeira bastan dut honekin guztiarekin. Orea. Claro. Vale. Eta folio bat. Hau etxera erango dozu. Eta Birzilatu argazki bat, dezaket. gabonetan, familiziari bialketako. Hori da. Baita ere. Plaza Ilusio mesedez. ikaragarria egingo Bai, dut. atara argazki bat. Bai, ataren Gero, gauzat argazki guk bat. beukiteko kopisa bat, claro. Claro, bada espada. Espada. Bada Bueno, eta ez nik bada. buruan gordetzen dut, zuek hau gordezkero ni Tesa, ondo. baina gu bihotzean gordeko dugu. Bueno, a ver. Bueno, bai, Ja bukatzen joan behar gara, ja... bukatzen joan behar gara, Itziar, zuetako Zer? hasierak zer dira? Netako hasierak dia gauza eta apur bat batzuta ridikuluak. A ber. Aha. Osea, gurot zan, imaginau, zuen lehenengo aldixa, ez dakit, ja, dibes, ITV-ra zoia zela, ez? ITV-ra Bai. pasailera, zure 18 urtiakin, karneta etara barri, eta azten da hor tipu esaten, las luces de posición, eta ez dakitzun ondo zen. Beste argixak ez dakiz zer, kapua zabaldu. Eta Ba, hori da, Bai. batzutan nire ridikuluak, Ja, bai. ez? Batzutan, bai. Bai, Ridikuloa bueno, da, batzutan. ez dakiz zenik bide repenkado teoriko orduan. Eta ez afan ITV eta Ez. orduan. Ja, Ez. Ja. hoxe pasatzen da. Nik behin pentsatu nun, ez, Twitterren galdetu nun, gauzak, Twitterren gauzak galdetzen Bai. nituen garaian, ja ez dut ezer galdetzen. Ah. Galdetu nun, abantaila daukan, pixkat bereziki guapa joatea, ITV-a pasatzea. Beitu, eta? Nik uste baietz. Bai? Zuk uste Bai. baietz, Tesa. Bai, Danak dira gizonak. Ur handitan ari gara sartzen. Ura handitan, bai. Bai. Bueno, baina beitu, urrengorako? Eta egit? Hor Tesa, hola, zoze... Hombre, a ver, Trukon bat? sexista, machista, Aha. horrorosoa da, baina izu, pues, Eta funtzionatzen du? Horrela bada. Ba, esan dau bai, ez? Funtzionatzen Bai, du? ez? Bai, nik uste Hori bai. probo duzu, zuk? Bai, Bai? esango nuke. Beraz, Euskal Aha. Herriari ohar bat, a ber. Ez izan machista. Euskal Herriari ohar bat. Juan Guapo ITV-a pasatzera. Vale, Vale, txalo. bai. Vale. Bueno, hori Hori hasiera zan. ari daukizunez, zuk esate Bai. bagutun zer, ITV-an eta. ITV-ana, Hmm. bai. Bai, hori esaten dut. Ah, behitu. Tesa, nik galdaketea gora notzun. Maskarien kasuan adibidez, hasieria bai, baina akaberia noiz.
Jo, ezakit, ze oso farmazian egon naiz gaur eta ahaztu egiten zaizu, erabiltzea. Ba, ezakit, igual betirako geratu da, ez? Nik hor gauza Zuk badakot. uste betirako gatuko dan zer dala, Josu? Nik gauza badakot, esateko. Eta horrek agian, bueno, igual emutu esku pista batzuk ez, gure herriaren temperaturaren inguruan, ezta? Ez temperatura fisikoa baizik eta temperatura menderakuntzarena. Ze menderakuntza? Ez, beste barik, bueno, sin más. Baina fanginan... Urranditan. Berriz. Baina fanginan, bueno, fanitzan aurrekoan Bartzelonara, eta inok ez zuen erabiltzen maskarilla metruan bez. Bueno, inok, a ber, flipaun batzuk bai. Baina bestela, orokorrian... Koronavirus eukai flipaua. Orokorrian ez zuen inok erabiltzen. Bai, nik, bai. Eta hemen, danek. Nik parentesi bat ereko Madrien dut, erabiltzen daue. Madrien, baina Bartzelonan ez. Nik parentesi bat ereko dut. Bartzelonakoak aparte doiaz. Hau da, antz gehiago daukagu, Madrilekin, Bartzelonarekin, baino, dinot. Aldrebez ala uste gebenian. Dinozu. Kalo, hor, askotan ja, zuzenian, ez? Negazionistak edo ez da gizadak izer, noski, eta oin zientziak esaten dagoenean maskariak erabiltiak ez dakola, kaletik maskaria jantzia falena jende hori? Zientziak esaten du momentu enten, ez? Hoxe. Inork zerbait esaten du? Egitxa da. Pasado una... Hori da galdera, norbaitek zerbait esaten dau? Ez, nik ez dut zer irakurtzen. Entzun dezagun zer dion Euskal Herriak entzun? A ver. Euskal Herriak dio batzuk Ribera eta batzuk Laboa. Hori dio. Eta hori da, eta gainera ja, laizter ja, jaiken gabitz poliki Akaberara. Eta zehara, Ze kontua da, Luziez eta Kagarro momentera aiago burretik, potene, gure lider gorena danan, bueno, berri egun biula. Ze, guk, hemen galdera askurten dira, hemen, esan dezagun, Tesa, hemen filosofia gere muturra sartu du. Jakina, beti. Beti, eta ondorengo galdere, oza, galderen ondorengo erantzuna da, hau da, zer egin erantzuna da, egin Ruper, izan Ruper, gure lider gorena, Ruper Ordorikari omenaldi txikia egingo diogu. Bai mesedez. Eta hemenik aurrera, Tesak sinatu duen. Zergatik dan Ruper zuen jainkoa. Hori esan binen, zuek Ruperrekin obsesinio badako zu, Bueno, aspaldian delako... Guk. Vale, venga, nibe bai, guk. Venga, nibe bai, guk. Talde gisa, bai, plural maiestatikoa. Barkatu, bai. Nik ez, nik ez. Zuk ez. Bueno, Tesa, irtera, hor dago atea. Sartu zaren eran, irten zaitezke... Amapontekoa naiz. Hori da, amapontekoa. Emuten dauena kalapaixua. Kalapaixua. Hori da. Josu. Zer da kalapaixua? Kalapaixua da, 30 euro balixo dauen bizkotxo bat moura. Boilo bat. Oso gozua dau, baina amaponteko danek iten xaue... San Marcos opila zela. Bai, asko zobia. Bale, plaza... Musika epikua, favorez, norbait fateko kronika txikia egiten. Etor bedi Ruper. Venga, ba. Vale, venga. Ai, txoin markatu, gaizki jarriot, ja. Bai. Entzule maiteo gauzuekin pentsatuta egin dugu. Eskerrik asko, Ruper. Zein aira kantatzen? Hau beha, zeira bat da. Bueno, por cierto, kuadroak 4,70 euro. Argazkita guzti? Ez markua. 4,70. Oia, argazkiarekin... Da no erosi ez hain merke. Bueno, olentzelo egarri zigun. Bai. Prezio eta guzti. Bai, prezio eta guzti. Bueno, saioan akaberara aio gara, hasieraren akabera. Baina, saioa akabo aurretik, Tesa guk beti egiten dugu, saio bakoitzean egondan Kagarro eta Luzides momentan balorazioa eta puntuak eta bat. Hau da, bakoitzan dako, ze momentu izan dan positiboki aipagarrixa eta negatiboki aipagarrixa. Hau da, Luzides eta Kagarro momenta, bai? Bai. Orduan, oin ronda bat ingo dugu eta esangu, lehenengo eta behin, zein izan dan, Josu, gure ustez, bakoitzan ustez, Kagarro momenta. Kagarro moment, bale.
Vale. Bakotzu efektu hortik, Josu. Bai. Kagarro moment. Jarri bida, osea, bai. hasieratik jarriko ja, Bai. Vale. Kagarro momenta. Barkatu, claro, eske hau lehenengoa da. Bai, claro, Ezin da zer egin barkatu, Venga. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Agua Vale. ere eta puskarra Puskarra bota. bota. Kagarro moment. Vale. Ni azten naiz? Bai. Vale. Niretzat, bueno, barkamenarekin, baina hasierako tesaren txapa. Kagarro... Benetan, osea, ez daukazue... Preparaute etorri da la Beste ese, besta pasau. Mesedes. Osea, zuen burmuina pixka bat zabaltzen saiatzen naiz, eta hau da jasotzen dudan erantzuna. Bai, bere erantzuna. Benetan, osea, Anakarenina aipatu detelako. Jo, eske... Baina nik uste dut, garai berriek eskatzen dutela olako desfase garai bat. Baina igual, hau da irautzailea. Gauza hau eta zitzaitea da. Hau da irautzailea. Jode, a ver... Bai. Pentsa, Eske ni joten pana hoin ez barkatu. Ni lo hartu, baina oso interesantia zaen, Bai, baina ez zuen kasurik, ez? Ez da bedatan sartuarik Josuntako tesan kiapa. Kiapa. Itziar zuretzako? Venga, neretako potenen normal dubalo razianian, normal ados. oso... Normal dubal. Baina hori ensaioan izan da, ez du esan gero, ez? Ah, bueno. Zer? Ensaioan izan da. Ensaioan izan da hori. Hau ensaiatu egiten da. Ba, igual kagarro momentau. Eskerrik asko. Edo nik esan izana. Baina, ez, baina, claro, York igual atzera egin zezakeen, eta esan, baina noiz aipatu dute norma dual. Pues hori. Bueno, atzera ingo gu. Potene, zure kagarro momenta? Itziarrena, ontxe, gota dauena, dudarik. Dudarik, bueno. Neri min itxera efanda baina. Ez du egin eta lurrera. Nik gauza eta ipatu gura dut, eta ustot agerikua dela, Tesa, zure kompromisua papelontan sinatuta gatu dena. Tesa ja oso empatiko bere gaina hartzen Itziarren kagarrua. Bai. Egia da, nik utzi dut, agerian utzi dut, eta barkatu. Tesa, zure kagarro moment? Tesa ja noiagoen kale geixo ikustera. Akabo zan, Bukatu zan 2000. Akabo zan, ja. Bai, asiera bat ekioen eta ja. Naieranen, ez oso gehiago ikusiko naieranen. Bai. Bueno, Tesa, zure kagarro moment? Bere kagarro moment? A ver. Bapatean esatea, ekarri dudan informazio ultra interesgarria, aspergarria dela. Vale. Valorazio... Aditzera eman didazu, baina nik defendatzen jarraituko dut. Bere aitaren etxea, nire amaren etxea defendatzen jarraituko dut. Josun valorazioa. Bai, eta giro orokorra, bai, ez dakit nor lokartzen ari da, eta beste, a ver, markatu, baina etxeko lanak egin ditut. Bueno, netako kagarro zepoten ez. Ja, lucidesea, noian pasatea, así que, bai. Definitibo que esatea ziren kagarro moment, netako nik aparteko bat. Netako kagarro momenta izan da, hemen gertuta happening ariketa hori. Ramon eta Jon Aizpuru edo... Inigo Aizpuru. Donostiako... Bai, oin Inigo Aizpuru bado bere etxean, eskatuta, ez? Zela, gizei, nibilen izela, trafikoa zuzentzen, ez? Claro. Ba, netako hori kagarro moment, baina, bi puntukin irabazia gona da, ensaioan komentatu dan, normal dubalen kagarro moment. Itziarren. Agua ere eta puskarra bota. Hori kagarro moment, eta oinguan Lucides moment. Zorionak, txo. Zorionak, txo. Oin alderantziz, zingo dugu, potene? Ba, asiera moura geratu dalako nire apuntia moixatu Lucides momenta. Zure apunte gabezia. Ez. Asiera moura geratu dira, así que asieran dauz. Asiera prozesu hortan. Asiera izango dira beti, esan nahi du. Hori da. Hori da, zera infinitu bat, potene, oso ona, Oso ona, Lucides momenta. Oso ona, non dago hori? Hemen, a ver. Oso ona. Hau da, Javi Zan, digi hori. Tesa, zure Lucides momenta? Ba, izan daiteke kanta jarri ditugunean, hori ere oso interesgarria bestalde. Bai, zalantzari gabe. Eta nik esan, bueno, a ver, Lucidez, edo, bueno, igual kagar Lucidez. Tesa, argi eta garbi dau jokua, ez aldatu, zaurot.
Ez aldatu baldintza. Back to black esan detena, eta back in black za, baina orduan egin dugu, informazio gehiago eman dugu, lertzen? Osea, tesa... Osea, esan dugu, back to black, Amy Winehouseen kanta bat. Hori da, lucidez moment bat. Nestes bea ya etortia lucidez da, así que... Vale, te esan dako lucidez moment... Beran presentzia. Zure presentzia. Da, ya está. Bueno, Itziar, zuretako lucidez moment... Neretako lucidez moment, bai izan da, tesan musikian momentua, hori, arikata oso polita, bai, asko guztu esat. Vale. Botaneke beste bat bai. Venga, bai. Adiskidetzeko potenekin. Venga. Ontsa esan dagoena asko guztu esat. Esan dagoena lucidez bea da, ez? Ba, bueno, hori. Bai, bea ez, nera puntiak. Bigarren horko. Puntu bat orduan bera puntiari. Venga. Urrengo mea hola torriko naiz. Vale. Josu, zure lucidez? Bai, nipe iguala, ze sinadura neukan tesa, zure sinadura esan ere lucidez. Hau. Bai, baina uste dut esan dela, potenen azkenengo zea rollo hori, eta potene. Potenen emongo xau, bueno, argi eta garbi da orduan zian lucidez moment. Potene... Betiko moura. Zoriona, gaurko lucidez moment, potenen... Apa, potene! Hasiera konstante hori. Hori da. Hori zedan, nire hasiera azgabea. Amaikabea. Bueno, eta ja... Gaur neria zuko horreiten dozu potene. Eta ja, despedileko... Inbizim. Eta ja, despedileko, bertsoz akaboku gaurko saioa. Tesa, placer haundi bat izan da. Nire etzatere bai. Zue? Gonbidatu nahi dezuenean. Josu, hasi zu, hola pentsaiko denpora geixo dako tesak bukaera. Gaur bertsoz amaituko dugu, gaurko hasiera, akaberan. Aurrera, Josu. Lo. Afina, eta entzun ondo, Eskerrik asko tesa etortzea gatik. Gatik, Tesa ba. Ni hemen, txe, nau. Ui. Honen kulpa gatik. Esko soaltu da. Egitekotan oposaketak... Zer gaitik. Tesa! Tesa akabo behintzat. Berriz bere gatik. Larai. Berriz bera gatik. Bravo! Onarte gaurko Zarramara podcastan lehenengo saioa, hasieria da, urrengo hastian geixau tesa, mi esker etortiarren, kontroletan Ioar, Larraitz eta Maite, Datorren hastian geixau, kuadriak hankaiu honekin kirten kerixetan jarraituko, datorren haste arte, agur! Izan nuntxea! Agur!